Iepa, dekat paketi beti Onde, netzako. hemen txe, bete eta, ai, ama pixua bazekaki. Bueno, ez egia. Erkitan aldo. Firma bet, mesedez. Bai, hemen txe ez da. Iskina hontan, J.A. Listo dakak. Hortxe. Bueno, Ondo izan. aio, bai. Venga, hemen txe utziko jau, hau. Ai, ama, hemen txe nao, gaurko gonbidatuan zai, baina kaxa hau jaso deu, eta ea, etortze zaigun. Hemen txe dakat, dana prest. Zeo zehaztu altzaitek. Patu inberran. Bueno, entzuna. Entzun, bota. Eta no hasiak hau. Ai, ama, hau dekau. Baina gonbidatuan zein nitxok eta ez teke etortzen honea. Zea jaiz? Ze bilatu den nahi jaiz? Pilota beti ikusi osu ametiken. Pilota bat? Eske, honea bota bat baina. Ez dit ikusi hemen pilota ikan. Ez. Ez? Vale, Ze pilot, golfeko pilota? Bai. Ez txekiat. Antziok bankerra eta antziok beste Ba, bigarren zulua. Bankerra nengoa alda. Jugonok. A ver. Venga. Bueno. Guantxarte. Ai, ama, txundituta nitxok. Etxekit. A ber, gaurko gonbidatu etortzen, da saioak inaztega, porque erotzen azina nitxok. Kaixo launak, eberdion, eta hemen txedakau, Hector Folk, gure gonbidatuan, hauzi, ja hemen txunditutan itxion. Egila esan, mesulari ja, abeslari ja, eta golfista, dana batea. Bueno. Ondo, Bai. eta zukalden zemuz moldatze zea. Bueno, ondo. Ondo? Neure guztez ondo. Neure ama esatea guztan, bueno, gitzi, baina ondo itxot. Seguru pulamentuak initen dekela, Bueno, eta nako guak initen dekela, eta guak gauzak ondo ateatzeitu. Bihotzegaz. Bihotzagakin, ez da? Ona, garbi zugena fundamentu gakela eta gauzako guak inditukela eta horre balioi bizitza hontan. Eta elkarrekin ingoitugu brotxeta ehar batzuk, ikusiko zuen behiratxuakin, oilarrakin, eta gero hemen lagungarri bezala entxalada bat, eta hau dana gainetik botatzeko. Adi lagunak oso ondo pasako dugu gaur, oso ondo. Bueno, lagunak eta lagun, esango jan nundin noa ibiliko gaituken, bale? Bueno, azteko tamen ingo deuna da, oiarra garbitu, baita ere hemen dazkau bieratxuak, eta hemen ingo dugu olillo, limoi eta batzuiakin mejun jitxo bat ingo jau, eta ontzen utziko ditugu bertan, bale? Pusketatxo batzuk, gero brotxetan sartu, eta plantxan erretzeko, bale? Gero, bertan gelditzen jan sukuak, plantxan iten egean bitartean botatzen jungo gaitu. Aberazteko pixkat, eta hoi gutxi balitz, ingo deu hemen belarra edanakin, bebai mejun jetxo bat, ja bukaeran dagonean plateran gainean botatzeko. Eta hemen dakau, apoperejila, estragoia, anetua, baitare dakau aneta, barkatu, baitare martorria, albaka, eta hor dakau arrautza. Ingo deuna dana txikitu, eta gero, esan deun bezala, gaineti botako jo. Eta hau dana lagunduko deu entxaladatxo batekin. Entxaladaiteko, ingo deunaek honekin pesto bat prestatu. Eta hori iteko, ingo deuna da, intxa horra txikitu, gazta raiatu, ospin pixka bota bertara, baita ere botako jau limoia, eta hori ingo deuna da, naztu, dena ondo birrindu, eta hori erabiliko deu, entxalada alinatzeko. Eta entxalada izangoa, gazta urdina, arbilak, eta baita ere, hemen dakaura, espinakak. Eta ingo dugu, hau txiki gordinikan, haure bai, gaztare bai, alinua gainetik botako jo, eta ingo deuna da, lapikuan, irugilarra ondo gorritu, kurruskari batzu botatzeko txalai gainetik. Ondo? Hori gustatu zaik, ez da, irugilarrana, ez da? Ondo, nauzi. Eta aldi berian, instrumentuana jotzen jungo aiz hemen, ez da? Bai. Bai, bueno. Hasiai batekin, helduza bat, eta zeo ze joiguk, a ber. Ze karriekok, kontatu iguk ze karrieken, a ber, kontatu iguk. Zer dekori? Hau arpa. Arpa jotzen hona nauni, Bai. Artista hauta. Ona, sege jokarriek, a ver. Arpaituk bilak. Bai. Vale, eta adibidez, zer dekau? Hau, pandero cuadrado de Peñaparda, ditzen da. Pandero cuadrado de Peñaparda, ona. Eta makil bategaz, bueno, beti makil bategaz jotea.
de ritmo nahi. Ona, eta hau zerren larrua edo. Hauntzan larrua. Beitxu, gozo, Ui, gastan usaila sekak honek, ona. Kilometro zero. Kilometro zero, ikindakoa du. Ez, vale. Arratian ninja. Arratian nindakoa. Jotzen, Iker, jotzen. Inungu haiz? Neue Gazteixean ondun bizinok. Vale, Mendiolakue, bai. Mendiolakua, dos. Bueno, ikusiak gauzak ere bai ekarritukela. Bai. Bueno, hau dek sartu ekena, ez da? Bai, alboka. Alboka. Eta bi hau ere bai berdina izango dituk? Zer desberdintasun topatuko dugu bertan? Doinu diferentie da, bai, beitxo. Grabe hau da albokote. Albokote. Bueno, diferente. Onda. Festa hasiko genian niri deitu inbertzaik, Hau dekau ambientia. Eta ze moztu berdu hemen? Ze moztuko jau hemen? Gaiua. Bai, oiarra moztuko jau horrekin. Ai, ama. A ver, zeite iguken guain. Ze zaiak esan biolina bezala horrekela horrekin. Karu edao bi bolina hor duen. Bien bidok. Ai, artista hutza ez. Benetan. A ver, igual, bierdote aulki beti. Ordu saioan bukarako utziko jau. Utzi sakor, eta gero emango zeo beurra. Baina benetan horrekin musika itekela? Te lo juro, beitxu, venga, ba. Txunditutan itxok. Nere... Hori hauakin nindek. Artista hutza, Bueno, gero doinun bat osua joko ju, ezta? Bai. Ona. Bueno, lana jarriko eskiu, bale? Azteko eta behin, ni oiarra garbituko eta gontzen hasiko nau, eta ikingo jakenak, beizak, gazta parmesan hori, ingo ekenadek raiatu, bolonta botakoek, eta hasiko aiz nasketa hau iten, gio entxalai gainetik botatzeko, bale? Hasiko aiz gaztakin, gio entxaurra birrinduko jau, beizak, hasi egin txaurrakin. Hau ingo ekenadek, hemen jarrikoek, horrela jungo aiz, eta denak pasako dituk hemendikan, bale? Txiki utzikoek horrela, eta hau bukatze genian, gaztakin jungo gaitu, bale? Manikura inbarik? Manikura inbarik, askazalak eitzak bota barroa, bale? Goza. Nauzi, esan dakua, zailo paregabia gaugar. Bueno, hau egiten hasiko nau, eta irere lendabiziko lanakin hasiko gaituk. Esan dek, enkarguk iten, o reparti hori biltzea izela, ezta? Bai, bueno, duela 3 urte, iai alau, zortxun ginune kooperatiba bat Gazteixen, Eraman Kop, deitzen da. Eraman Kop. Eraman Kop, bai. Vale. Eta horre ibiltzen gare banaketak itxen, paketeria itxen, janariak, afariak eta banatzen eta, bai, bebai odola eroaten dugu bixikletien eta... Odola? Bai, Odolki egiteko, ze odola? Ojala. Hartut dugu ze... Egoitzatik odolie, eta geho zakidetzara goiez. Osea, jendia juteken nien odolateatzea eta, bale, eta bizikletan? Bizikletan, dana bizikletan. Eta ozgailu batekin, pentsatzeiak, ez da? Hori hotziak junberdu, ez da? Bai, kutsa bategaz, eta bai. Osea, Gazteizen ibiltzeiz hortan lanian. Horitek, astelenetik ostiralea. Bai, gitze gora bera bai. Guenero juten nok ikiztera Bilbora, alboka, ibonkotero jagaz, baina, bueno, geho ja... barikutan eta bai itxot lan, asekia. Ona. Bai. Bueno, eta hori, esandek, elkarte badekela, o zerdek zehazki? Kooperatiba beta. Kooperatiba hori, zerdek zehazki? Nola zeintzu sortu zenuten, oia sortuta zeon, edo? Ez, sortu zituen, bueno, Juan, Latorre, Pol eta Tristan. Gazteizko 3 lagun, eta adizinu nolan, venga, zozer, sortu inbidoguz, no seke, eta... Azkanin, Eraman zortu zan, eta... Oi. Eta dana bizikletan? Dana bizikletan. Gazteiz guztin? Guztin. Ai, ama. Bai. Hanka pelotak onak egin goituko orduan, ez da? Oi, bai. Bela, ona. Eta gero esan dek alboka ikastea juta izela, ez da? Bai, Bilbora. Bilbora, ondo. Bai. Nolatan hori, nolatan hasitzan? Beti biliaiz musika munduan, edo guantxe... Bueno, entzuten beti. Zetzien beti aukiogu musika, zen eure bateria joteo eta neure aitxona bateria jotezun. Aitona bateria jolia, Bai. Erromerizalia. Erromerizalia, Bai. Vale, ordu mazek egun hundik atorren, no? Odola hortik handakak, ez da? Imaginetot. Eta duela 2 urte hasi nintzen alboka joten, ze beti aukiote, barruen ez, doinu hoi, albokako doinu, eta haitxe, ezke txikitan hau, haitxe, ezke alboka bet gureot. Zani, lasai. Ja, tampoco zuir alboka. Ta 16 urtegaz lortu naben eure lehenengo albokia, eta guain jota fuego.
Ona, zenbat urte dazkazu guantxe? 20. 20 urte. Bai. Vale, ona. Eta alboka orduan, nire etxean ia izan naiz aurrena jotzen hori. Bai, imaginetot. Imaginatzen dek, baten, arbazotan egon gote zina, ez da? Imaginetot, bai. Ona. Eta alboka bakarrikan, o soinu eta, bueno, basek gauza asko jotzeitukela, baina etxekin albokakin haun buru belarri, o lehenuo solfeon bat o beste zehoz ikasi guan, edo? Bueno, hasi nintzen bateria joten, baina haitxe, eske bateria join bidozu, no seke, bane, jokot. Baina, Kristena, espergarria da. Bai? Se jutenok mendire eta nola eruango dote bateria. Ezi hop? Orduen gaina ez bai gainean eamatekua, ez da? Karo. Biziletan gaina. Karo. Orduen pentsana, venga, alboka. Orduen, turra emon naben etzien, eta lortxu naben. Así que guain, a tope, a inflar papos. Ona. Egia esan ze polita gen albokan soinua, eh? Bai, polita da. Oso polita. Eta, alboka horrekin, ze lekutan jotzen deko? Nundik noa ibiltzea izedo? Ba, ia, azte buruten, bueno, asko mugituten nok, Gipuzko aldea, geho, Bizkaia, eta Araban jotea, baina ez dago hainbeste giro, ez? Ez dago hainbeste jarraitzaile edo ez dago hainbeste zera, oso gertatzen dek? Oi. Eta, bueno, baina bai, aste bururo joteot. Aste bururo jotzen dugu, ez da? Eta hau, bakarlari lanetan bezala juteaiz, o talden batekin juteaiz, o nola moldatzen dek? Normalin beste lagun bateaz juntarinok, bueno, fanderoa jotera dinot, neure lagune soinue joteo landertzato hitzen da orduñaku, eta juten gatuk zamarre hortikon jotea. Vale. Eta zeiteiet deitu, eta deitzen dizu eta elkarrekin jute zeate, o nola moldatzen dezu? Eskontza. Tokatzean lekura, ez da? Bai, hoi da. Zue beti prest. Neu beti prest. Hombre. Bueno, hemen ikusik arrautzak endu zizkiola, Gaur hauek ez zizkio botako, baina hauek garbi jaituk eta hauek frejituta irinetan pasata, haudek erreginetako bat. Hemen miarra ja ikusi dugu asko utzi deula, baina hau lasai, hau ingo deuna da, geho fume batiteko erabili. Hori ez da basureta bota bihar, Eta hemen dakauna da, aragi guztia, baina espinai gabe. Garbi, geho brotxetan jarri eta zuzenian aurrean sartzeko. Oso ondo, hobeto. Eta pentsatzea eta albokakin leku guztita gutea izela, ez da? Bai. Erromerizetara sobre todo. Bai, Bai, guztetan jatasko, no sé, deko zo zerbereziz, ez? Zo zerbereziz. Jendie dantzan, jende nagusize dantzan, zen euri jende nagusize asko guztetan jat. Festagiruan. Bai. Txekia izen golfista o golfua? Golfua. Golfua. Da pajarua. Pajarua. Iezi txori jai. Ondo. Bueno, hemen txe, oiarra garbitu deu. Hemen txe, bira garbila dazkau, baina hemen ingo deuna dakelo, batzu ja txikituta berta gota, limoizukuare bai, eta hori, esan deun bezala, ondutzen utziko deu, geho brotxeta egiteko. Jarraitzeiak nahi, ama, zekarrieko gainduan. Zereko hori? Gaur zukaldatzea utziko ja, Aila, letxa, hau de gau giru, hau sakur zirula desente biltzeko nekin, Esan dekala. Bai, baina oso polita ite izonua. Bai, polita da, janpana ditzen da. Eta gaina hor gelditzea ez da etzekiat. Bai. Orbita batea jutea izan, Ire romerillan. Nundi gantzeta horrek instrumentu hau? Bau, suizatik uste. Suizatik? Nola deitzen dek? Bastante janpan deitzen da. Janpan? Bastante barria da, Osea, 2000 hasi izan... Bueno, hasi ziren instrumentu hauek itzen, 2000, osea... Ni sare sozialetan da ikusi izan dia batzukola jotzen da. Egia esan beti doinuak asko... Zirrare intziak eta gaina gaur hemen entzun da egia esan soinu berezia zekagen, Bai, badeuka. Ona. Bueno, eta hau zukaldatzeko ebalio aldi bueltan mandado. Bueno, bai, walk, ez? Walk badezela, no? Aira, letxe, ona, Bai, kalimotxu baiteko eta horretan pakitakin zulua bazekak, bintzat. Bueno, hemen utziko jau? Bai, hemen utziko. Venga, hortxe utzi, hemen jarri, ez ikintzeko. Venga, hortxe utzizak. Eta ingo jaunaek zukaldatzen jarraitu, eta gero beste zehose joko igu. Hau dekauko xamena gaurkoa. Ona. Bueno, hemen lehenoen txaurra botaitu, bale? Oida. Guain gazta botakoek. Bale. Erdila botako jok, bale? Bale. Mostuzak hemendikan, hemendik hasi irraiatzen, da gero azalakin ja eskuan gelditzea. Eta moztukot? Bai, mostuzak, hobeto. Erditikan gutxi gora bera, azaletik eustek, eta gero azala eskuan gelditzea zai bukatzea izenian, bale? Venga, nik ingo jatenaek, hau ontzen jarri, hemen dazkatela
gure behiratxuak, ja garbilak, hornekan oiarra garbila, eta goen bertara botako etena da peresila batzuia, eta limoia. Bale, bagiztak txirrikitxarraka. Eta ik Euskal Herriko ikasleen jazz orkestan jotzen dek, ezta? Bai, bueno, zaiatzen azkauten. Zer dek zehazki ikasleena hori? Ba, bueno, gare Euskadiko jazz edo musikako ikasliak, ez? Bai, leku desberdinetakoak eta elkartu deseate? Ba, Gipuzkoa, Araba, Bizkaie. Vale. Eta, hori, juten gatxuke uden, bueno, guain, gare askoikin, baina, bueno, beti itxen dugu, ba, roi udaleku bet. Vale. Eta horre, konbibentzia itxen eta geho, azkenengo 3 egunetan, eitzen dugu ze 3 kontzertu, normalien. Vale. Eta kriston giro politxa dago, ze... Zenbat jende elkartze zatea ari? Ba, 25 gazte eta geho irakasliak, ba, 4 edo 5 irakasle. Eta zeiten dezu horbetan, instrumento berri jo, bakoitza bere gauza berrik eaman, edo... Bueno, nio bai, ze beti deko zozer barria erbateko baino. Gaurten zen, a ber, zerrekin etorte zaigun gaur, Ez baino, bai, normalien jazz, eta dare politxe da, ze... Osea, joten dute saxofoie, jazeko instrumentuak, eta geho bebai, sartzen dute, edo sartzen doguz, txalaparta, albokea, fanderoa... Osa, fusio asko duten dekor, Eta kriston politxa, bai. Ze, ona. Bai, politxa. Zen bat eguneko historia izatekan hau? Ba, azte bet, azte eta bete, osa, lota eta gana gehatzen zete hor duen, Oidok. Oain garea barazkan, askoikin. Ona. Bai. Orduan kriston forgakin, goitu zuen hor, Bai, gaur gabien deko jam sesion bet itxeko. Ona. Horra, así que gogotzu juteko be. Ona. Bai, zerra jotea. Eta ez dia sinisten instrumento hori bakarri jo berdeke, la zeo seke jo jokoek, bai, ez da? Seguramente. Seguramente zeo seke jo mango jo, barri atarako. Ona. Bai. Ze ona. Eta horra dibidez, improvisatzen dezue asko, o dana lotuta ziak, o nola kudeatzen dezue hori? Bueno, ba, normalien partitura gazgoiez. Neiko estetan jat, ze, bueno, ze nola inoz ez dut jo jaza, ba, orduen estetan jat, ze beti egin dut fandango harinarin, eta, ba, rantzera bete, bako musika, eta, hostia, zartzen zan jazan eure burun, eta, hostia, hau zer? Koste dite zaik, pixka. Pilo, baino, iba rapatze oso, eta partitura gaz, ba, ondo, eta, aurrera. Eta eurra eman. Bai, hoi da. Hoi da. Bueno, eta hori adibidez egitez dezue. Bakarrik udako sasoian guen, oen urtero egote zeate udan, edo geho ere bai negu partian ere bai zuen... Ez. Bakarrik uden. Udan. Bakarrik uden, bai. Bai. Eta bestela ze jutitu, bakarrik gazte-gaztiak, o helduak, o nahi dikena junaldi? Ez, gaztiak, bakarrik. Gaztiak, bale. Bai. Eta nizer izango nituan gaztia, ez gaztia, no año de gaztia. Gaztezar. Gazteza, beti gazte. Gaztezar, beti gazte baino gaztezarra. Gaztezarra, bale, eskerrik asko. Baina gaztezartu jako, ronda. Baina sasoien dago, Sasoian. Bueno, saiatzen hau. Mingaina topezeka behintzat, Ondo. Bueno, eta guantxe, hainbeste instrumentu ibiltzeituk esku artian, guain baldakak besten bat berrilla, o baten bat izaten gara, hau falta zaiteko, honen bila juna idita urten, ozeola. Bai. Atzurra. Atxurrakin? Bai, te lo prometo. Benetan aiaiz? Bai, hartute oso atzurrea, azten sarri bategaz, hoi guztetan jat. Ai, laretxe, zer aiaiz? Hortuen, ba, horregaz, baina, ostia, kontzertu baten inoz ez dut jota, gure dut joti horregaz, tio. Ordun, probatutakak. Bai. Lehi behin atxurrakin baki zintzitzaten, enborra mostia. Ah, guapu, Guapua, historia zabokadoz baten junituan, gaina sasoiko gizonakin, eta arek, atxurrakin moztuko jau enborra, tani, atxurrakin enborra, hoi baratzen bueltan bateko eta zehai, lurrai. Ez, atxur batzu zeudek mozteko dianak, eta berintetan. Kabendio. Eta geho kontuatu nituan nire baserrin ebasitxola atxur bat olakua. Eta dituk atxurrak, normalin baratzekoak ona nahiko karratu egizateituk, eta atziok atxur bat ola luzegoekena, ipurdi potolua dakana, ba hoi zorrotza jartzek, eta horrekin aldek enborra moztu. Hori bai, keston bildurra matek, zatik akik dakak horren borra, eta eman berdiok ireankeaka. Eman berdizko giru lau golpe, buelta eman, eta atxurrak enborra moztu nilan. Banau berne da, neure herri onduen, nafarrate onduen, kotze ben. Kotze bet ikusina bene atxurragaz, moztu.
kotxia. Atxurrakin. Kotxia. Ta nien borrakin da emozionauta, Hora, bueno. Baina kotxia, bai. Mira, leche. Bai, kotxia. Kotxia moztu zilean, Bernedon, Pronto joan duen, bai. Navarrete hori irerria hortziok, no? Bernedoko... Bai, Bernedo. Bueno, bertan. udaletzi Bernedoko edao. Así que ondo. Ondo. Orduan guain atxurrakin joberdek, bale, orduan. Iretzako instrumentu edo zer gauza, hituko orduan, Gaur hartuko jak igual hemen, zea, pankarta honekin hasiko aiztamorra gotzen, Onda. Bueno, hemen ikusi ezu, Kusaldek, zeme jungein diun. Hemen dakau, limoia, batzuia, eta perexila. Ingo deuna da, bota bertara, eta ontzen utziko dugu hori pixkat. A ber, goiara bat hartuko et. Zuzen musua zorrekin, nahiko gazta bakak. Bukatxoat. Ondo, aiaiz. Guain horrengo eken adek, ospina botako jok pixkat, botako eke bai. Zukua, limoi honena, hau pixkat txukundu ingo jau, taula gainia, bale? Hemen dakak trapua. Neurean jaja bronka. Bai, txukunduza pixkat. Eta ingo eken adek, esan dakua. Berta botakoek, ospin pixkat, limoia txorrota behar bat, eta olilua ere, bai. Eta hasiko haiz, sardezka batekin, hueltaka. Eta ingoek hori ja, listo utzi, gero alinu iteko. Vale, ondo. Venga, oire kontu, hau, ni botaia torrea, eta dena hobeto nasteko, ingo ziotenek olio tanto bota, vale, gatza pixkat, vale, eta pixkat nastu, dena ondo nasten juteko. Betu, ze gauza beharra. Honekin gehiago duna, esan deuna, borrotxeta batzukin, eta zutan jarri. Eta gero, arritze ziakenaek, oidanan artian, golfista izatia. Nolatan? Bueno, wine golfo. Wine golfo. Vale. Lehen golfista, bai. Vale. Justo horre, neure herri onduen dago izkiz. Bai. Eta horre izkin dago urturin. Bai. Paraje harra, ontxo salia ordun izango, aize bai, ontxo bila jute alaize. Bai. Vale. Baina dut ezango nun, Epa. Vale. Baina bai, eta horraz nintzen, txikitan, Eta urte pilo bet, eta, bueno, de repente torri izan besta fiztinu bet. Bai. Zala BMX-a. Bai, bizikletan. Bai, skate park, eta... Vale. Eta hoi, zartu izan hori bizitzan, eta golfa ja utzina bene... Danea ezin. Claro. Eta utzina benez, baino dekote gu barriro... Azteko, Azteko, bai. Bueno, egila esan golfan ikusten de txikitan pixkatitia balin badao, ondo. Zea da kirol bat, heldua zeanian oso ondo tortzeana. Bai. Baina txikitan ez bazea ibili... Trabezka, hor zuina jaiten bazu, pixka pata ikasi, egona esuneako hor dakazu oinarri jain da, ez da? Bai, bai. Zegatik, batzutan nik ikustitute, ez hau talden ibiltze dira zar batzuk, eta 60 urtekin hasi diala, eta hola makile hola idotzeu, eta zat, ez dugu, oidea, habilitatea horrek emateko, Eta egia esan, txikitan pixkat ikasi, bizikletan ibiltzia bezala. Azkenian behandu bizikletan, ez aldekala, Eta golfa, surfa, bueno, kirol asko daude, txikitan pixkat ikasten bazu, giona esunian azteko oinarri hori balin bakazu, tak, de lujo. Ba, guge zautzan txikitan, zorion, nire aita guakizu zautzeko golfeko sukadaria zala. Abetxu. Bai, ala izan zan, urte askuan. Jatetxe erikin baino lehenu arginano, zan sukaldari golfekua. Eta nire biana izarrena golfian jaio zian. Bai, geho ni ja jaio nintzen, baina gu beti izan geha sozio eta txikitan beti ibili geha. Eta geho bakizu, 16 urtekin laga itezu, zeatik angustai zaizu hori, patinetia, o futbola, zehose kontaktua, surfa eta golferi jua, Baina guen dala gutxi, belauna gaizkinekala, hueltatu nintzen, eta zuina hor nitxekan. Tak, da orduan guztua jolaste ja. Bai, guztua jolaste ja. Bai. Guapu da, Ez nahi aina, baina guztua jolaste. Oso polita, golfa. Bai. Eta gaina leheno beti oso deporte klasiste izan dela, baina guain beste erabatea da, Eba, poka hostia. Bueno, ze musua horrekin. Ondo, zen bat olio. Bota txorrota behar bat. Bai, bota, nik esango ibale. Bota, bale. Eta guain, dena naztu. Ondo, bai, benetan. Vale. Dena naztuko gola, eta hor masatxo bat ingoek, hori aiz makarroi batzu botatzeko, Earra historia. Vale, eta ningo itutena da, xigortu hemen, 3 gilarra horiek lapikuan, eta goaz aurraka, txerrek itxarraka. Ondo, gero falta zaigu mehu gehoin, brotxetakin, eta haure listo, zemuz, ondo? Ondo guztora. Bueno. Eta zukaldian, leheno esan ibiltzea izela.
Ze gauza prestatzen dituzu galdian? Makarroiak. Makarroiak. Oia, matzak pixka, geho. Baziena, sabes? Bai, Bai, lagunak unibertsitariuk, imagineu. Jueves universitario? Venga, makarroiak. Ez baina guztetan jat, Bai, guztetan. Makarroia ize botatze jok, adibidez, a ver. Tomati, Tomatia. Te vas a reír, no me jodas, tío. Jotekua, ez, Tomati, gasna... Salchichak. Ia izi xelebre, Bueno, eta zesan benezu, parrandakin da geho, guen golfo bat inda zaudela, etxea jume dolen oso zejate aldek. Aizterrazutak geho, txorizue. Txorizo muturra? Bai. Bai, Bai, txorizue. Bai, ikusiko, Bai, baina egita. Ogi pusieta gar batekin, Bai. Na, eta geho ura ja oira juteko, azienengo tragua. Ura, vale, bauan ordu. Ama ikusiko? Zatetela, ondo pasa, baino ez pasa, betikua, ondo pasa, baino ez pasa. Bueno, bada bain dakau, erreportai bat, ikusikoek, furgo farra, earra, zeo jateko, etxia jun baino lehenu, guazen bertara. Haupa, Joseba, initzen naiz, aurrekoan platoan ikusinean eta orain furgo farran ikusiko geha. Zer da furgo farra? Bueno, jaietan ez da dena datea, orduan jateko, eskau hamburguesa, patata, saltxipapak eta holako gauzak. Sortu zen, 1983an, nire guraso sortu zuten, nire aitak lehen itezun dana beste gizon batentzako, eta ikusi zuen negozio politia zala, eta aurrera egira bida, azkenian, 32 urteta geho, ikusi dugu, puntxa daukala esango dugu. Iristearenean, herri batea, lehenengo lana furgoneta aparkatzea. Baina, bueno, gero izaten da, nivelatu furgoneta, olillo kontuan gatikan, olilloa beroa da honen da, balima dago balantzan ez da bate segurua. Eta gero izaten da, gehien bat, generoa prestatzen hasi, berdura garbitu, tomatea moztu, gauzak jarri baritugu ondo beretokin, orduan askotan lan asko da, iritsi herri hortara eta gauzak ondo jartzea. Ez du ematen, baina 4 pertsonak abitze geha, baina moldatze geha, azkenean txukuntasuna eta gauza guztik hartu eta uste baitu beretokin, posible da lan hain toki murriztu baten. Gustatzen zaigu eukitzea produktu ona, eta azkenean bai parrandan zaudela, baina, bueno, hamburguesa on bat jatea eta hamburguesa eskais bat jatea kriston diferentzia do. Datorren urtean nahi badu jendea berriz etortzea, genero ona eskaini behar dugu. Zake bai, ematen dugu garrantzi deixente. Hasieran gehiena izaten zen hamburguesa gaztakin, hamburguesa gazta irugilarrakin. Gero patatak saltzen zian, baina, bueno, azkenean hasi zanean saltxipapan abesti famatu hoi, saltxipapak mundu guztik eskateitu. Gero baitare orain hasi geha saltzen, hamburguesa bikoitza, patata gazta eta irugilarrakin. Eta horre baita arrakasta hundia jaukitzen. Uda honetan, segurazki aurkituko gara parrandan. Astigarragan, Oreretan, Azpeitin, Bera Bidasoa eta besten baten, segurazki. Gehiena ibiltzen beha Gipuzkoan, baina, bueno, Nafarroa baitare pixkat ikutzen dugu. Noizean behin ikutzen dugu baitare Bizkaia, baina, bueno, gehiena Gipuzkoan, Askotan pasatzen dugu, astegea Hernanitikan, eta juten ze ikusten gazte desente esatezula, ostra. Hau zestuakoa da, eta dago, pues imaginatu, Bergaran. Gero beste da, askotan ikusten dugu jende desente berdina, eta kaso ite igula, azkenean gehatu iten zea. Kuriosa da eta politia da azkenean. Herri askotan klienten fijoa badazkagu, urtetik urtera etortzen dianak, askotan gaztetatikan ezautu pertsona horiek, eta ja eskonduak, umeekin, da etortzen dira ja lehen gaztia zianak, bere umeekin ja azkenen generazio aldaketa horrekin. Eta politia da. Ordutegia eukitzen dugu udaletxea jartzen diguna. Batzutan eukitzen dugu goizeko 7 arte, goizeko 6ak. Nire ustez gauian lan aitea azkenean buruan dagola. Goizian lan egiten bezala pertsonateko goizetikan 8 ordu sartu, gu sartze geha atxalde gau alden 8 ordu sartu, eta gero lotara juten geha. Azkenean nire ustez zea dela, oitzea. Bueno, Joseba, hamburguesanekin agurtzen naiz. Espero dut furgofarra pixka bat gehiago ezagutu izana eta gustatu izana. Eta espero baitare, parrandan batean, furgofarran aurkitzea. Eskerrik asko, agur! Saltxipapa! Tegi-tegi-tegi-tegi-tegi-tata, tegi-tegi-tegi-tegi-tegi-tata.
Nahusi! Eskerrik asko bainitze, hoi da, hoi etxea guteko tripa beteta ze gauza ona, Saltxi papaiar bat abokaio garra egiten ditu. Nahusi aiz. Bueno, eskerrik asko, eta gurean jarraitu behar dugu. Hemen inbiar deuna da, betu, emulsio bat inbiar dezu hemen. Jarri berdezu, hemen, estragoia, vale? Jarri berdezu, apope beresila, vale? Botako zu hemen aneta, martorria eta albaka. Danetik pixka bota bertara, vale? Gero botako zuna da arrautza, eta egingo deuna da horrekin, da limoi pixkatekin, da olioakin, emulsioa. Segulain alde maionesa bat. Inoiz. Gaur gaurrenengoa. Ibarra erre izango. Toma. Bueno, hori bota, bakoitzetik pixka botako jau, bale? Gero arrautza bota, limoi pixkat, arrautza, eta olioa eta gatza mango jate bai, bale? Venga, hemen dakazu ja prest, indeuna, gure pesto berezi hau. Berde pixka faltau, baina bueno. Hola, xera bildu. Hola, nartxukot. Bai, hola, mendikan zorrota bat, hortikan beste pixkat, bota ekela, bale, oso ondo, hau listo. Eta hemen irua dazkazu. Aneta, martorria, eta hemen albaka. Dana goxuak, desberdinak oso. Eta ingoten adare bai, plantxa berotzen jarri, brotxetak egitututen ian, ateatzeko. Eta hemen dakat, irugilarra ja kurruskari inda, gure entxaladan gaineti botatzeko. Bagoaz. Bueno, eta hor gau paseroak egoteitu furgo farran, eta albokaria zeate amez gaizto bat, ezta? Behaientzako, ezta? Bueno. Zozer, Bueno, ez natzeko orduak eta gora, ezta? Venga. Kolakaue, raia Maria izi artista. Bai. Ona, ez alde. Goizetan asko tokatzea altzaizue, goizo esnatuta hor txarangan ibiltzia eta olakuak. Depende, normalien 11:30 hasten gare. Orduan ez natzeko orduak, osea, ez hainbeste ezke jatzia, ezta? Parrandezuak, parrandaitia gauza honaek. Hake ez natu inberdi pertsonak, Hori egin da. Ez imorra bezala, geho, oian, Gio gora altzat, hain berreko egitea. Ona, bale, hori bai, horire bai. Hau botaek, txorten eta guzti, artista gutza gaiz. Asko botaot? Baina sustraiak botaizkiak illa. Bueno, hori... Venga, honek alimentua zekak tope. Venga, lasai honek. Venga, goxua hongoak eta. Hola, xeutiko jo. Vale. Bueno, ze gauza gehiago guztaiz ezki. Pasek iatiri guztaiz eikela mendian ire esandeken bezala ezin dekela jun de danborrakin o bateria guztiakin, baina juta izela mendin loitea. Hoi guztetan jat, bai, bibuak itxea... Kontatu ja pizkat. Betxu, nola bizikletie asko guztetan jat. Bai. Bueno, enduro itxeat bai, mendiko bizikleta. Bai, Vale. Eta, tximaz, beti denbora hona badago edo eguraldi hona badago, hartuteot losakue, motzila bet, esterilla eta, venga, bizikletia gaze gora. Mendira. Eta nuniteklo, edo zein lekutan? Normalien... Nekatze izen lekuan dan antxe, ose. Bai, normalien txaboletan eta. Txaboletan? Bai. Baina basekiek guztan zeikela egun izarren aspinitia da, ezta? Hoi politxe da, ligetako truko ona. Bai, Te voy a llevar al mejor Ligatzeko, Ligatzeko, hombre. Ez aizterrazu ez bapez. Hori. Bai, Plan hoi eta konkistau. Eta zema jendean batituko? Bakarri jutea gustatzen zeiko? Normalien jendekin jutea, izo nola kudeatzen deko hori? Lagunek eta, bueno, aztien xierre batzutan juten naz. Aztien xierre, bai. Eta bihar lan eukita eta gauz mendia juna, loen dago izian jetxe? Claro, okinara. Eta dutxan un hartzen lanea jume lehenu? Etzien. Vale, hor nikan gero txea, vale. Guztenia zuzenia lanea juten bai, zi. Ego bizileta hartu eta gainera bizileta martxakin aurra tatzea. Sino, paketi eruan gotzut bete-bete que te huele eso. Ai, ama. Bueno, eta euk, dazkaken lanbideak eukitzeko ze ikasi guan? Zer ikasketa inituan? Kaleko ikasketa, o...? Bueno, lorategiko ikizketa. Bai, lore zaintza ikizina ben. Vale. Hor arkauten, eta oso guztua. Eta gero, bueno... Eta hortaz ez dekin lanikan sekula? Etzien bai. Etxia, no? Etzien bai, eta gero herrien be bai. Zaten doztiek, zare, etorri ala izan eure lorategire desberzatzea eta juten naz. Eta jute, eta lantxuak ite izkio? Ni hori guztetan jate. Be bai egon auke gazizku daletzien lan itxen. Bai, baina gero, eukina ben, zuertia, netzako. Eta zartu nintzen bazkide mogu zeramanen. Eta horra, zer eraman da zer ez? Nola zeraman izan den, no? Eta tope, bai, baina, bueno, hoi ikizina ben. Zenba bazkide zaudete hor? 13 bazkide. 13 bazkide. Eta zuen langile danak bazkidea zate? Ez, darel,
bazkideak eta geho langileak. Vale. Bai. Bazkide eta langile. Bai, neu bazkide mouz nago, baina, bueno, bebai dago jendie langile bezala, eta guztua, bai. Bueno, ikusale ze borrotxeta garrakin dizkiun, Honi usteak guen 3 hau egingo eski jaula. Geho jarraituko jau hau egiten. Hemen utziko eski jat, eskutik hankenduko jat pixkat nintzaiten trizkantza, eta hori bai, geho zuku hau bitu hau hemen txutzikoet. Esan deten zuku hau hemen soltatzen juteana, hau gero huelta ematen diuna txak pixka bote ingo zio gainetan, vale? Hemen jarriko ju, hemen olio tanto bat. Oso ondo. Eta hau plantxan da huelta ingo jau. Gutxi inbiar da, Ez du gehiagi inbiarrik, Ingo deuna da, huelta, 3 minutu alde bakoitzetik, eta hau preste eukiko deu. Pixka zabaldu, ondo iteko dena, vale? Haure pixka zabalduko ju, hobeto iteko, eta hau ere bai. Venga. Eta gatza pixka botako zi gainetik. Venga, hau martxantzeka, eharra indi guen guane bai. Venga, hau listo, eta hau inberekenaek, venga, hau kenduko jau emendikan. Hor falta zeikenaek, gatza bota aldiozu? Ez. Vale, gatza, heldu. Bilduri gabe, pum, bota. Epa, sare zozela gaiak ikusten dituk, Vale, beste hainbeste bota. Beste hainbeste, venga, beste hainbeste bota. Habe bai, ez? Bai, baina horrena gatza beste hainbeste, beste pixkat. Bota esuna beste hainbeste. Hori de garrazo ja. Bigain, da guain hori, bota honeaino gutxora bera. 1, 2, 3, nahiko. Nahiko, hor gauzat ikusit nik. Gauzat ikusit. Pepitatxo bat hori zail limoiana. Arra bat ingo ju, lasai, etzioko itu ikanda. Bestela berrindu ingo genien, zuen esan gertakoko. Hemen txetorre. Hemen txesio. Eta beste bet dago, Beste badakak? Etza kontau, siliko nahi. Etza kontau hori, berrindu zaila. Venga, ire kontu hori. Sartu barruan, tiki-tiki-taka. Ia, izi celebria. Bueno, hemen inbertetena da, hauen txalan sartu. Boskituak etortzen hasi dia honeare, nekatziz lamar hainbeste uli, gironakin ala izatea. Bueno, eta hemen ingotena da, nik, botako ditut, siaserbak, espinakak, arbitlak, eta geho gazta laukitan. Hau oso ikan, horrelaxe. Vale, hoi sartu birringailua, beraino, bella neuki, eta beha jungo garrapatzen dena. Igeman eurra. Garrote, ez? Garrote. Vale. Bildurri gabe. Arpizkan. Bella neuki, beha junberdik olilua hartzen. Vale, oso ondo gua. Vale, kaban jarraitu ematen. Bella neuki, bellan. Vale. Hori listoakak. Eman goiti bera, guain, birrintzen. Vale, listo, oso ondo. Bueno, eharra, ez da? Daztatu, a ber, zemuz daun, gatza eta hori. A ber, hemen, heldu honekin pixat. Probatu zak, a ber, xoxito daun, ondo daun. Xoxito ez gaituk ibiliko eta. Zemuzkoa dago. Osue dago, Osua? Bai. Bikain, onna. Hola zeutziko juga, garri hori honea. Garbitzea jarriko eskio hauek, osta horrei guelta eman bertzionik, Bueno, eta pelikulaen batean eta ere bai hartuek parte, ez da? Bueno, aire dokumentalien, bai. Nola? Aire dokumentala. Zer dek hori? Aire dokumentala, zorkuntza prozesu bet izin zanez, elkartxu ginune horre arratien, baserri baten, Kataluniako gaztik eta Euskal Herriko gaztik. Baiarakuak eta Gipuzkoakuk, Arabakuk. Eta horri biliginune musika tradizionala joten, eta berba aiken, ondo pasetan, sobre todo. Eta geho, bai, hori. Grabo ingendun geho, teatro baten, Mauriziako pieza bet. Osea, porrue, Mauriziaren porrue, bueno, leharen porrue, jotea, eta holako musika. Eta kriston giro politxa, oso ondo pasa ginen hor, eta gotzu ikusteko. Bai, abernos ataraten da, baina laster, ya dago. Bikain, galabetik ateatzeko presio. Bai. Así que, a ver, gogotzu. Bueno, ikin ditukenaek, emulsio hori, bikain, ona. Hemen, honegi maio meneo bat. Meneo bat emaiok. Honegaz? Ez, hola, eskuakin, hola. Zeatikan, entxalan gainetik botako jo, eta bota baino lehen nahi diot meneito bat eman.
Gazta pusketak, hemen horrela jarriko ditu gure bai. Vale. Oso ondo. Haure, listo. Nausi, aiai, nausi. Beste idolo baseka, bizita hontan. Naiz. Bueno, hemen boteko jaunaek. Irugila errau, esan dugun bezala. Horrela xe. Eta gehatzi zaigun bakarra da, platertxo batian jartzia. Gure brotxeta. Hemen ningo duguna da, a ber. Plater zuri hau. Hartuzak instrumentu bat, platera eratzen nahi nauken bitartian. Alboka, hartuko hau. Venga, josak eta hola gustuko jau zailua. Gaur oso ondo pasaiat eta hemen, oso ondo, beste behin. Vale, eta hemen, betu entxala inbertion gauza bakarra da. Hola gotako jo, berdin, desente. Pisto hau, gio, nastuko deu jamaino lehenu, Vale, horrela, xe. Oso ondo. Bota, eurra. Eurra? Irez egitxaudek. Irrikitan. Ieu! Artista! Zoragarria, jarraitu gotxatzen da gotxatu arazten. Nausi.